gure egiteko modu propioak ditu. Quizás os sean extraños nuestros modos de hacer, osasun mentala, identitateak, aldaketa klimatikoak. Gure lentasunak ez dira zuek zenituztenak. Pero desde aquí os decimos que somos parte de este movimiento. EH Bilduko kide sentitzen gara eta harro gaude. Badakigu, ezkerreko independentismoak bide luzea duela aurretik. Eta horregatik, gaur eta hemen, bide hori jorratzen jarraituko dugula hitz eman nahi dugu. Ez dadila aria eten. Muchas de nosotras no hemos votado nunca. Maiatzaren 28an bozkatuko dugu lehenengo aldiz. Eta guk argi dugu. Guk EH Bildu bozkatuko dugu. Dena aldatzen jarraitu nahi dugulako. Gure bizitzak duintasunez bizi eta gozatu nahi ditugulako. Eta herri hau libre nahi dugulako. Eta euskaldun, eta feminista, eta sozialista, eta ekologista. Guk EH Bildu bozkatuko dugu. El próximo domingo, nosotros y nosotras acudiremos a las urnas con las dos papeletas. Bozka paper zuriarekin, gure alkate gaien alde emango dugu bozka. Eta sepia kolorekoarekin, Laura Aznal eta bere ekipoaren alde. Tenemos plena confianza en los equipos locales, en los y las candidatas, y muy especialmente en Laura.